Errezitatu bera egiten du bakarrik. Gero badira ba, beste ahots narratiboak oso adibitun erara datozena, izan nahi, ez dago gioi oso zehatzik, baina narrazioen ahotza, poema errezitatu ahotza Kirmenena da, eta Kirmenek zion lau ahotzoik kantatu da dira, ez da? Alegindu gara hor harmonizatzen, eta lehenago egin ez genuen lan bat egiten, ez da? Dala, ba. Lau ahots gara, eta bakotzak bere zera duka, bere ahotza oso importantea da bizitzan, esan nahi dut. Gure ADN, gure zera digitala, ez, behatzetatik kenduta, beste zera bat daukagu da, gure ahotsan kolorea eta timbrea. Eta lauro daukagu belarria, itxi gora dira, Kirmen epera bekanta ezak eta bere zera, eta binken bera bera adibidez, ba, kantatzea ohituta ez dago persona bat da, eta kantatzen ere jarri dugu bai ala bai. Eta bueno, horret nerviosismo puntu bat ekartzen dio emankizunari. Guri bai, baina bueno, ya importante da. Ikusi musikala da. Ba, musikala Peter zen moduan hiru kantari zeuden. Joder, Kristo un ejemplo hartzen. Bueno, es, a ver, Parkatu. Lago. Ba, hiru kantari zeuden. Hemen ere dago bat errezitatzen duena, baina musikaren gainean eta gero kantaria dira Mikel eta Rafa. Eta nik uste dut horrek kolore handia ematen diola. Kantari bat egon beharrean, bi kantari eta errezitadore bat dago, horrein, bueno, hola... Azal ustetan egiten duen bezala, ba. Piskaz, piskaz, lasai dago, baina ez dut zuzetik. Tabernatan kantatzen bagu zer.